Hiria lotarako prestatzen ari da. Iluntasunarekin dena polikiago doa. Gure gorputza ere bai. Aldaketa oraindik esna gaudela hasten da. Gorputzeko temperatura gradu erdi jaisten da eta horrek neke sentsazioa pizten du. Iluntasunarekin batera, egunean zehar jariatzen ez ditukun beste hormona batzuk askatzen hasten da gorputza. Gauez, beste bat kara. Zenbait lekutan, argi zein ilun, beti dago esna dagoen jendea. Beñat Labegeri neumologoa da, eta loan aditua. Gabon, Beñat. Gabon, Iñaki. Niri garaiunetatik aurrera logura sartzen zait. Normala da, ez da? Gaua iristen denean logura izatea. Bai. Ez? Gorputzak eskatzen du. Bai. Lo egitea. Beharrezkoa da prozesu fisiologiko, arnas egitea, jatea, edatea bezala. Beharrezkoa dugu? Beharrezkoa bai. Beharrezkoa izango ez balitz, ez genuke lo egingo. Orain, galdetuko bazenit, zergatik lo egiten dugun, ezingo nizuk erantzun. Ez? Ez. Haintzaila da prozesu hau edo fenomeno hau ikertzea? Zaila bai. Ikerlari asko daude ikertzen hori, eta gaur egun ez dakate erantzun finko bakarra hori esplikatzen duenik. Hipotesi ugari daude, baina hola bakarra ez. Baina funtzio bat baduela, ezta? Zer egiten du loak gure gorputzeko prozesuetan? Ze funtzio du, ze paper? Funtzio garrantzitsuena da, bat, neke fisikoa errekuperatzea, eta bigarrena izango litzake neke psikiko hori errekuperatzea da. Egun guztian zehar jaso dugun informazio bombardaketa hori prozesatu, filtratu, barneratu eta horrekin memoria sortzea izango litzake. Eta guzti hori egin ahal izateko, gorputzean hainbat aldaketa ematea. Orain galdera zail bat, umeek egiten duten horietako bat, ez? Erdi inuxente, erdi gaizto, zer da lo egitea? Galdera zaila. Edo zer gertatzen da lo egiten dugunean, errazago guzteko. Bai, lotango den bitartean aldaketa ugari ematea. Batez ere, gure metabolismoa moteldu egiten da. Arnasketa moteldu egiten da, bihoztauparak ere motelago ematea, muskuloen tonu ere erlaxatu egiten da. Eta gero baude beste gauzatzuk hormona bezala gauean jariatzen direnak, ez? Batez ere hazkuntza hormona. Hortaz egia da luz egiten baduzu hasi egiten zarela, ez da? Hori diote, bai. Beharrezkoa alda iluntasuna lo egiteko? Beharrezkoa estriktamente ez, baina asko laguntzen duela bai. Argia gutxitzen dihoan heinean, gure garunean melatonina sortzen goaz. Iluntasuna zenbat gehiago, orduan gehiago sortzen dugu, orduan da logure gehiago dakagu eta orduan lo hartzeko erraztasun handia dakagu. Horregatik, egunez, argi asko dagoenean, zailago izaten da lo hartzea. Melatonin hori ez dakolako eta ez dakagu laguntza hori lo egiteko. Horregatik daukanik orain logura, dagoelako. Eta jakin mina sortzen didan galdera bat, lorik gabe hil zaitezke? Posible da norbait hiloa galerazi? Gaixotasun berezi bat izan ezean, ez. Gaixotasun bat, insomnio familiar fatal, horrekin gaixotasun horrek ikusgarriena izango litzake gaixoak nahiz eta saiatu ezin duela lo hartu, baina ez da hiltzen lo faltagatik. Horretaz gain beste hainbat aldaketa emate dielako gorputzean eta guzti horien ondorioz. Baina gaixotasun hori ez daukanak, 3, 4, 5 egun pasaitzak lo egin gabe, baina momentu bat iritsiko gorputzak eskatu behar. Hori eta lo hartuko du. Hori da. Apnea da loaren asalduren artean zabalduenetako bat. Horrelako ametsak izaten dituzte apnea duten gaixoek. Itotzen ari birela amesten dute. Apneak sortzen duen oksigeno gabeziaren ondorioz. Populazioaren 20% du apnea, baina 10 pertsonatik bakar batek baino ez du tratamendua jasotzen.
zer da zehazki apnea? Apnea da arnaz etenaldi bat. Gutxienez 10 segunduz arnaz hartzeri uztea. Asko ikusi izan dugu, norbait lotan dago mitartean, arnaz hartzeri uzte dio, eta derrepente... Hori da, ikiota bezala, ez da? Bai. 10 segundo arnazari gabe gelditzea, bueno, tira, ez da arriskutsua, baina hortik gora, zakita, apnea arriskutsua da. Apnea bera ez da arriskutsua, baizik eta apnearen ondorioz gertatzen den oxigeno jaitsiera da arriskutsua. Oxigeno falta hori zenbat luzegoa izan, Zenbaterainokoa izan daiteke, esan dugu 10 segundotik aurrera. Igual minutu terdi arte gerta liteke. Eta, claro, denbora guzti horretan, gorputz osoa oxigeno gutxiagorekin geratzen da, eta momentu egiten bihotza sofritu egiten du, eta gaixotasun batzuk eman litezke. Arritmiak, infartuak, holakoak. Apnea baino zabalduagoa dago hala ere, insomnioa, edo lo hartzeko eta loari eusteko arazoak. Denok izaten dugu noiz edo noiz horrelako arazoren bat, baina noiz bihurtzen da gaixotasun. Sintomak denboran luzatzen direnean, medikuarengana joatea komeni da. Baina loaren asaldurak asko eta desberdinak dira. Helduetan, zango geldiezinen sindromea da ohikoetako bat. Aurretan berriz parasomniak, gaueko zuikarak edo lotako terroreak, amesgaiztoak edo sonambulismoa. Esan dugu, ohikoena eta zabalduena apneak. Eta beste muturrera joan da, arraroena. Narkolepsia litzake, arraroenen artean. Oso gutxi ikusten da, nik ez dut inoiz ikusi, egia esan, ez oraindik ez dut diagnostikatu. Hori da, derrepentean lo hartzen dutenak edo? Hori da, bai. Normalian emozioen ondorioz, bai, asertzen denean, batez ere parreakin eta derrepente, pum, lotan geratzen dira. Bitxia. Aholku bat, ondolo egiteko. Ondolo egiteko ze aholku? Bizitza lasai egitzea, gehiegi estresatu gabe edo gutxienez ohera juterakoan preokupazioak alde batera uztea, eta batez ere ohera juten gara momentuan telebista ez ikustea. Ohera sartzea bakarrik... Gure kontrarizera, Hori, telebista lehenago ikusi gara. Lehenago ikusi da. Eskerrik asko, baina... Gau amaitu da eta hasi da eguna. Gauaren alderdi ezezagunetako batzuk ikusi ditugu. Argiarekin, eguneroko bizitza jarri da martxan berriz ere, baina orain guk ohea dugu zain.